Herri txikia da musika. 1500 biztanle inguru ditu. Aspalditik bertsolaritzari lotutako familiaren sorterria. Urretxindorra, Balendin, Abel, Jon, Oiane, Onintza, Moises. Bertsolarien zerrenda luzea da. Familia honen odoletan globulu gorri, plaketa eta leukozitoekin batera, errimak, doinuak, zortziko txikiak, zortziko handiak eta koplak dabiltzala ematen du. Bertsoak zainetan, gora eta bera, munduko gauzarik arruntena izango baliz bezala. Doaina izateaz gain, bertsolaritzak prozesu fisiologikoa dirudi. Euren historia ezagutzera eurengana etorri naiz. Telebista saio bat egiteko behar diren kamera, argi eta gainerako tramankuloekin. Istorioak, kontuak, intimitatea, gurekin partekatuko dituzte egunean zehar euren baserrian altxatutako platoan. Gertaera garrantzitsuak, bizipenak, une alaiak eta bizitzak errima zail baten aurrean jarri zitueneko uneak ere ezagutuko ditugu Kepa eta Onintzaren bitartez. Urretxindorraren biloba eta birbiloba. Arratsaldeon. Oso ondo. Ai? Oze naiz, Kepa. Ara, ikusten duzue? Zuen etxea plato bihurtu dugu. Bai, elegante gelditzen da. Programa baterako emongo leuke. Gaur, sagak saioan, enbeitatarrak. Onintza, hola, erreparatzen ikusi zaitut eta zer ikusi duzu berezi. Ez, nola nundik. Bai, aldatute daue, danain orden eta be. Ez dakit nostik ez da negone kamarie, ze hemen, dana ekartzen dugu ona, eta hemen dauz Atxite Valentinenak izendako gauzak, guk beste etxe batzutan batu dugu zen gauzak eta gero hemen joan dire danak akumuletan, eta orden oso nazte borrazte arraroa dago hemen, baina, oso txukun. Clara eta Valentin ipini dozu ez toparen topean, eta, guzete jatori, ondo. Hauek aipatu dituzu, eta egia da zuena saga luzea dela. Ba, oso luzea. Zainetan daramazue zuek txikitatik? Ba, ez dakit, txotxo geuritik oraino, bertzotan edo, destak edo gu batez be, eta azkenien gaur egunera pasau gara bertzotan ibilidan famililez edo ez, bertzolaritzari, eta nik esango neuke euskerieri belotute. Sasoi baten abertzaletasuneri eta euskeri lotute, eta hori da guk hartu dugun lekukoa. Atxapeldune, osabai honda. Eixo jo, aspaldikoa. Egunon, egunot. Egunon edo egunotz, bai, biak ditugu gaur. Jon, zurekin elkartzeko pentsatu genuen leku oso egokia izan zitekela, hau, Urretxindorra eskola. Ikusi dute detaile guztietan. No, saiatzen gara. Enbeitatarrak, Euskal Herrian bertsolari sagarik izan balin bada, hori enbeitatarrena izan da, ezta? Bai, urteak, bastakit, zenbat, 6 bat belaunaldi, bai. 6 belaunaldi. Bai. Zu gainera, enbeitatarrei buruzko 3 liburu ere idatzi zenituen, sagaren hasiera 1822an. 22an, bai. Ezta? Bai. Aurretik beste 4 belaunaldi baldin badaude ere, 1822an jarriko diogu abia puntua enbeitatarren sagari. Juan Antonio Enbeita Aranaz bertsolariarekin, Txotxo Geuriren aitarekin. Juan Antonio Enbeita Elgezabal, Txotxo Geuri ez izenez ezaguna, 1858an jaio zen. Eta bere bertsorik iritsi zaigu? Bai, iritsi da bertso solte batzuek eta holan bertso sorta bat, hemengo idi-proba, idi-dema bati buruz egindakoak. Eta gero Urretxindorra. Urretxindorra. Bertsolaria handia. Bai. Kepa Enbeita, Urretxindorra ez izenez ezagunagoa, 1878an jaio zen. Bere anai arreben artean, Imanol eta Xanti bertsolariak izan baziren ere, Urretxindorra izan zen plazaz plaza kantuan aritu zena.
Guk ezaguten dugun Urretxindorra, da, baina mitinetako Urretxindorra, Sabindar euskaran. Badago beste Urretxindor bat, Gernika ez izenez, beste freskoagoa eta... Beraz, bere bizitzan bi aldi izan zituela ematen dut. Horre, sarikita bat egon zen, getxon zan hori, Bilbotik pasatu eta hango batzokian sartu, mitinetan eta parte hartzeko ona izango litzake eta berak ez zekin mitina zer zan ere. Eta orduan hasi zen abertzale mundua sartzen. Urretxindorrak eta Benita Goiriak Sabin eta Balendin semeak izan zituzten. Sabin, Balendinen anaia zarrena, plazetan eta mitinetan aritu zen kantuan, baina gerra ostean ez zen gehiago plazaratu. Balendin izan zen enbeitatarren aria luzatzen jarraitu zuena. Eta Balendinek zer ekarri zion bertsolaritzari? Izan da zubia, gerra aurreko eta gerra ondorengo bertsolaritzaren zubia batez ere Bizkaian. Indar berri bat emanaz gure, ama euskeran lurrari, mundu guztiai agertu bagaz herri bat ala Euskadi. Eta zuk zertan nabarmenduko zenduke gehien bat? Euskara da zan bere motorra. Eta herriko gaietan eta politika gaietan gehiago sartzen zen. Zure bertsolaritzak ere badu hortik asko, ez? Bai. Jon Enbeita, izena Jon eta deitura Enbeita. Balendin eta Clara Ealoren seme gaztena. Bera izan da plazaz plaza sagari jarraipena eman diona. Birritan izan da Bizkaiko txapelduna eta 5 aldiz iritsi da txapelketa nagusiko finalera. Bertsolariz betetako belaunaldia da 6. Honintza, Iloba Gaztenarekin eta Kepa bere osaba zarrenarekin bidaiatuko dugu enbeitatarren leinuan. Txotxo Jeuri esan liteke dela, zuen sagan lehen bertsolaria, ez? Guk gure lehenengo referentzia da Txotxo Jeuri. Nondi ator izena Txotxo Jeuri? Txotxo Jaurikoa. Jeuri da, hori da Uzparitza usua, Uzparitzin jauregi, ez dakit hori jauregi izango zen jauri, horti dator. Nik entzun dedekot, Txotxo Jeuri eskondu zanien, ez da lehenengoan edo bigarrenean, alargun dute bi bider eskondu zen, baina eskondu da eleizatik urten, da Aritzako plazan pelotaka hasi zela segiduen. Da orduen handik paseu zen baten batek esan zola, hi beti izangoaz Txotxoa, umie edo, eta hortik Txotxo Jeuri gelditu jakola. Hori bekon nik entzun de, gero, guan ez ginen egon. Eta inbeste izanik eta inbeste belaunaldietan jendeak ez zaituzten nahazten edo ez ditu nahazten personaiak batzuetan? Ze asko zarete, ez? Ez, kera asko, Niretzako enbeita izena askok daramagu. Baina izana, niretzako 3 persona daramate. Da, Urretxindorra, Manuel eta Valentin. Zergatik seinalatzen dituzu hiroiek? Erabiltzen zituzten predikadorea baino gehiago. Horregatik ziren entzuna eta beste. Eta identifikatu ziren ere politikarekin. Baina ekin. Horren predikadore izan ziren. Jangoikoa, erlijioa eta euskera. Horrekin egin ziren. Valentinia nik diferente kokatzen dut. Valentin bai bada gerra ostean lehengoa betikotu duena. Aurreratu eman duena. Bakarra gelditzen zen, Ez bere aneiak, ez inok ez zuen segitu. Da bera, erre, sekule buru jaitsi gabe, ebilizan. Horregatik, horiek 3 dira. Horien inguruen joside dena. Besteok aldamenean gaude. Esate baterako gain, aldamenera etorri zaigu honitza, eta zuk ere abizenarekin izango duzu anekdotaren bat edo, ez? Madrilen, pentsetan otorregatik esango zule, Iñaki Anasagasti ezagutu nebanien, galdetu zenian unguan nintzen, eta esan zen musikekoa, eta abiz, nintzen behitat, eta ian unguan zen da musikekoa. Eta esazten berak,
erderaz, ez nik musiken ezagutu neban, bertzolari handi bat, Valentinen behita, baina zuk esan duen ezagutuko. Zen, hombre, inoz ez dakizu noseltzen zaren personak ezetzera, baina gurakike izen zan. Eta bai, geratu zan, moztu zan bat, bai, egize da. Eta hemen inguru honetan zuek ezagunak izango zarete, noski? Hemen inguruen ni oso. Niri amak esatezten, 20 urterako gongo zara mazbiztak eltebeo. Ez dekotez 20, 38 deko daz, bai egizde hemen inguren oso ezagunena zela. Musiken jaustenan edonok galdetzen badeu nigatik, bilduko da bela nigaine. Well, I got a clock in my belly ringing 10:15. Well, I got a clock in my belly ringing 10:15. I wake up at night. Galderatxo bat, nik enbeita esaten bali maizut, enbeita bizena zerekin lotzen dezu? Bertsolari. Enbeita. Bertsolaritza. Garbi. Bai. Honintza, enbeita nigaz ikasi dau, Baizea? pargulitosetik. Enbeita terreman, famosoa izan diuren euskeria eta bertzolzereta. Hauze zingo da, enbeitako gutzako gozan dizi da. Bertsoa. Bertsoa, garbi. Bai. Bai. Eta horretxindorra nortzen badak izuzok? Bai. Birraitena edo bisabueloa. Horretxindorra. Beste bertsolari bat, baina... Lotzen duzu enbeitatarrekin? Bai, aitzitze guztat izan zala. Horretzen horre izan horren aitike. Honen aitike. Valentinen aitike. Eta zuek bateren bat ezautu zuen? Dana gaitike. Zein datozkizu burura, enbeitatarra, zerrenda? Enbeita honen aitike. Bastante famoso zen da bertsola eman ondu da persona modu no. Bai. Eta ze enbeita gehiago ezautzen dituzu bertsolaria? Bertsola lleva hemen bankoen bierrekin deuna, da beren alabibe, bai. Jon? Abel, Aha. Aitxebe bai, esetzen aben. Neskatoa bada bat, ez da izingen. Honintza? Honintzen beita eta bere aita. Kepa ezautzen duzu? Hori bituri zen ez da, Hori da. segurua. Bera gertako gutzeko segurua. Eta zer egiten du, kepak, badakizu? Kepa simpatik gutze da. Simpatikoa da? Simpatikoa da, eze. Bai, Moises, Jon, Abel... Fonxo. Eta honintza? Be bai. Eta honintzak zer egiten duen badakizu? Bertxotan. Eta? Eta be bai plazan soloko gozak saldu, idatzi, oso idazle ona. Non ibili da honintza? Fenomena, adanien, ailegeten da. Abioien antzakoa da. Eta non bizi diren baldakizu? Musiken. Gerniken. Donostin ez da bizi hori. Fijo, Eta beste enbeitatarrak? Beste enbeitarre gerniken da bat bituritzen bai euren Valentinen zemie. Gurasoan etxin, alboan bizi direz. Elbidea? Jo, a ber, esan diko izena. Hormatxe baserria zabala osoa. Kepa, zuek bostan arreba, izan zarete, zu bertsotan aritxo zara inoiz? Sekula ere ez. Sekula ere ez. Ni arantasun antzutu ninduen, da bertso pilua egin nuen orduen. Baina kantari eta ez zara sekula ibili. Anai arrebak bai ordea? Denak, arreba inoizola egindako kantu emate. Aspaldi entzun dituzu anai arrebak bertsotan? Gero eta gitxego, biltzen gerenean praktikamente ez dugu kantatzen. Ez diskutidu, enbeitatarrak mai inguruen, hori holanda, kante huez, eztabaidatu tope. Hori nik loztu duen. Felipe, hau da gure txokoa. Kepa da Anai Azarrena. Jarraian datoz, Abel, Libe, Moises, Josep Andoni eta Jon Bera. Oso. Hementxe dana, bilduta. Apa. Jator. Espaldikoa, mandu eta, bueno. Abel, Moises, nazten ez bali manaiz, Libe eta Josep Andonio, nola esan behar dizu zuri? Josepa. Josepa, horrela ditzen dizut hemen. Danak. Dana. Danak. Bateren batek pentsalezake, enbeitatarrak jaio eta hizketan hasi orduko bertsotan hasten zaretela. Noiz hasten zarete zuen? Noiz hasi izan du zarete Hau, zuen? eta honintzak, Ni emazortzotik hasi nintzen, plazan dut. Proba tengo dugu,
Musikan bildu gara, enbeita guztiak. Hemen gaude, baina ez gara gaztiak. Baina botako doguzan guztiak. Gu ez gaitu eramaten gau irabaztiak. Irabazi gaberen, Josepa bertsotan. Ez dut egin orain 40 urteetan. Horretarako gara, gelditu hemen bertan. Ez zaituztet harrapa honik gaur hemen lotan. Bueno, ikusten dute entrenatutare bat dutela. Txukun? Oso, igerten da zeu zer badauela. Osama Moises da Osama Bel, Osama Jon bai noski, baina Osama Moises da Osama Bel bertzotan ezagutu dudaz. Aitez eta iseko libe bez, azkenien, baia kontokeue igual garairik errezen Andrei izen da plazara urtetako eta. Lehenengo eskolarteko txapelgetan eta pentsetan dut olat zibilizala, Bilbon. Eta gero ja hemen hasi ginen batera bat danok. Gu 3, Begoña Ander eta 3 joan ginen bertso eskolara, Ziara eta Oian, Erdatz eta Xabier, eta danok ibilti ginen taldien. Gero plazarako saltoa heldu zanien, batzuk egin gendu neurrera, bestiek atzera, eta bestela bebai, hanbe Zigor eta Oier bizek hasi ziren Gasteizen bertzotan, Oier lehenengo, gero Oierrek itxiban, eta Zigorrek segidu ban. Bai, ze kontatzen duten bi lenguz hauek. Ziara, salito. Zela, Bai, justo barretik bajatuko. Ziara eta Ibon. Ziara enbeita Onintzaren lehengusina da. Jon enbeitaren alaba. Ibonek ordea Ajuriago geaskoa du abizena. Balendinen arreba Mirenen biloba da bera. This is the Staunton Mix. Zelako argazki, buf. Egiz esan hemen bertsolari pilotxo dago, Jo, nik noa jakingo, Nok egin dabe, nok ez dabe nein. Zer nik uste danak egin dabela, zeu zer... Neska gehienak egin dugu atxera, nik uste dut, ez? Eldu da momentu bat egin dugu atxera. Onintzak egin dute, eta Oiane zuraiztia bibilzan, sasoi batean asko bibilzan, da gero itxinban. Bai. Onintza, ez da, nesketatik, onintzak segi dugu bakarrik. Xiomara be gai jartzaile biltzan. Bai, jo, eta ibilda luzeroan bebai bertxotan bebai. Txapelketatan bebai, bai. Ni paseiatena da, karo, ni beti zenaz, alaba, bertsolari baten alaba, bertsolari baten aiztie. Bai, nire kasuen be justo nire aitxe bertsolari ze da. Eta nizentzu horretan ez dut euki pisu bat edo enbeita izetien pisu hori, ez dut euki, ez dut ikerri. Eixe da batxetan barregarritxo da, batxen genien plaza baten eta Onintza enbeita, Xabier enbeita, Ziara enbeita, eta igual jure asko, ez da. Azkenien igual, eguneko handi bat, zelan da enbeita. Ez da gizuei, abizenak ateak zabaldu izkizueten, edo pixu bat bezala bizi izan duzuen, ez? Enbeita pile daukita, bertzotan ez egitea. Hori pixkate esplikazioa behar. Lehenera noa, izena eta izana. Nik pentsa batzutan, klaro, jaizoten zaren sasoiek dana marketan dugu, ez da? Orduen, ni jaizo nintzen 79 zen. Ni plazara urten eban, 80ko urtiek ziren. Klaro, gu kontesto moderno baten egin dugu bertzotan. Garaizek zenbat aldatzen dauen, ez? Ni pentsetan dut, 70ko hamarkadan enbeita izetie, orduen euskeri egon zanien hain zapaldute, haine bastartute eta ikustie persona bat, ausartu zana bertzolaritza barriro hartzen bizkaizen txapelketie, haren ala beteta txapela irabazi, eta beste gauza asko inbazen persona hori zer referente izango zen. Klaro, 80ko hamarkadan ja, 16-17 urtegaz, reibindikazio hori gure giroan, gure kontestuan, zutagarren eta EH Sukarran kontzertuetan, bertso saioak eta gero, esan oso ondo gelditzen. Orduen, ez dekot komplejurik eta orduen behen euken. Baina, apurtu nahi gendun hori, izena nahi gendun beste zehozer, orduen,
hori bizi izan dugu. Honintza, baina esan dezu 16-17 urterekin. Zenbat urterekin hasi zinen zu bertsotan? Lehenengo oroitzapenak dekotesenak bertzoak dire Eakite Valentinegaz. Eta gero nik 9 urte neukezala, pentsatu 9 neukezala, Eakite hile gero ja, Garriko bertso eskoli barriro zabaltzi pentsebien Osabaionek, Ireneok eta hortalde batek, eta bertso eskolara joan nintzen 9 urtegaz. 9 urte? 9 urtegaz, bai, eta horrik ezin eban, zer dan rimetie, zer dan 7, 10, horre geuse danak. Horiek guztiak ondo ikasi zen dituen? Ni pentsetan da baietz. Ba, ikus dezagun. Behitu, neuk esaten badut ezetzia zerren bioten. Ikus dezagun. Ai, ama, hori ninaz. Ikastolara noa, asko ikastera, eta ume guztien lagun izatera. Agine falta ya. Asko abesten dugun zorien antzera, gero arratsaldean barriro etxera. Lekua polita da, ez da faltetzen. Gure ikastolea, barrieta ere, nire lagun honenak, Patxi eta Iker, edurtxo miren bego, una ikaskari. Akorde behienak. Gogoan duzu hori horrendik honintza. Perfectamente. Nolatan? Hori ikasi gendun Aritzako eskolan Andereño Lauragaz. Eta, bueno, bai hori eta bai beste geuse asko orduen ikasi neusenak, ondino, bai, akorde bekenaz. Baina hor garbi ikusten da, Plaza Andrea, ja, bazinela, zo txiki-txikitatik, Claro, eskeni, akorretan naz, nire oroitzapenak diez, Eakite Valentinegaz, eta bera niri esaten nia, kante bingo gu, eta gabon gabaren zoragarrian, Jesus jaio da Belenen, etxe honetan sartu ete da, bila gabiltza beraren, eta ni hor, baina Eakite ez da esaten, pentsaizu zelako ume impertinentie, ez da esaten bila gabiltza beraren, esaten da beraren bila gabiltza. Eta bera esaten, horregaitik bera esaten, bai baina rimetako Holanda, eta horregaitik dekonik esaten dut, bertzotan Eakiteagaz, dekotezelako horrek oroitzapenak, enek izen oso ondo zetan genbilzen, baina berak esan da, ez hori rimetako Holan esan bida, nik enek izen rimie zer dan be, baina beran esplikazioa Holanda rimetako, eta horrekaz gauzekaz bai gogoratzen. Enbeitatarren bertsolaritza ezin da ulertu lehen bertso eskolatza jo daitekeen Garriko bertso eskola aipatu gabe. 1950 eta 50 hamarkadaren amaieran, Keparen anai arrebekin topaketa egin dudan Atxelipe elkartearen ondoan sortu zuten Jon Lopategik, Pedro Ajuriak eta Balendin Enbeitak Garriko. Orduko Fuenterrabia tabernan biltzen ziren. Franco diktadoreak ezkutuan biltzeko debekua ezarria zuen eta beraz ekintza guztiak agerian egin beharra zegoen. Ikusten alduzuean proiektore hura? Bai. Hori pelikulatxo bat proiektatzeko ekarri dugu. Pentsatzen alduzu ezer izan liteken, ze pelikula izan liteken. Alemanak egindakoa. Alemanek egindakoa. Politia eta bitxia. Jedes Dorf hat seine Bertsolari. Und mitunter zeigt sich dieses sehr baskische Talent auch schon im zarten Alter. Dieser Knabe wird von seinen Dorfgenossen als hochbegabt angesehen. Ikeragarriak dira irudi hauek, Bai. Garriko, bertsoz ikasteko, egiteko, gehiago zan. Sukaldean egiten zuten. Eta gero, zergaitek ez dugu tabernan egiten zan, atrebitzen, denuntzia eta beste. Barrillaskotan pezuten izan, trabenetako nastiak. Gaur lehenengoko ipini dozuz, moizkorrarekin gaztiak. Gure aitaren mentalidaden hori zan herri borroka bat. Ze ikusten da, gizon saiatua, gizon kementsua, zuk nola duzu gogoan? Etxean, etika, bera erakutsi ziena, zigorra eta zuzena. Kanpora begira, beti euskera nun zen, abertzaletasune nun zen, nor zen, baina denekin ondora ematen zen. Etxairik ez zuen bilatzen,
baina bakoitza zer zan bazekien. Da bakoitzari zer esan behar zitzaion ere bai. Eta zuek hori jaso duzue? Nik hori aitagan ikasi nuen hori. Hemen, badaukat oso ezaguna ingo zaizun gauzatxo bat. Bai. Ez? Argazkia. Bai. Argazkia derra, eta hemen atzekaldian Aitite Valendinek onintzari. Bai. Oso estimedudekot kuadroa gordeta, ez dedikatorizagatik bakarrik markoa beraken dago. Valentin, bertzolari izetetik aparte, arot zabile izan zan, kuriosoa izan zan. Eta, enbeitatarrak bertzotan eta bai, eta bertzaletasunen, eta izena hundize baina, diru gitxi maneje dabe. Orduen niri geratu jaten erentzize hori da, Aititek egindako kuadro hori, dedikatorizegaz eta markoagaz. Eta Valentinen inguruan, esan behar duguna da, sufritu ere, asko sufritutako persona izan zela, ezta? Nik ezagutu nuen, ura espetxean zegoela, amak eraman dindu ni ara, eta ikusi nuenean, Aitite deitu nion. Lehenengo aldiz, aitan, kartzelan ikusi zen nuen. Baina nire ez gogoratzen horren, nik 2 urte eta erdi edo 3 ikuko nituen da, Aitite deitu nion. Gerra Zibila lertu zen urtean jaio zen Kepa Enbeita 1936an. Bere aita Valentin preso zegoen, eta amak, Clara Ealok, egin zuen haur jaio berriarekin aurrera. Gogoan du Kepak amaren kontakizuna. Musikatik Gernika zutan ikusi zuen. Kepa jaio berria besoetan zuela. Josteko adina argi zegoela zioen. Gero gogoratzen ez etxera etorzan. Ia 5 urte nituen. Etorrezan fameliko, solitariagaz, 2 hilabete bat oian egin zituen praktikamente jaiki gabe, oso argal, etorrezan eta 50 kilo pisatzen zituen da larogekin joan zan. Hau etxea dena ustu zuten, dena ustu zuten. Eman zuten dena. Aitona behiekin joan zan mungi aldera. Ama, ni besoetan, enkarterritatik eta hortik iesean. Amak ere gorriak pasako zituen ba, ez da? Amak asko okerrago, oraindik. Da etxean gainera lan egiteko etzegoan nio, ez dakit nola utzi zidaten preli joaten, nik ez nuen joan nahi, baina etxean behar zan eskulana. Eta nolako emakumea zen, Clara? Niretzako barrutik sufritu zuen asko. Baina familia aurreratara amak atara zuen. Gu joaten ginen nik 6 urte nituela, urte guztian, igande guztietan, oinez, emetik Zornotzara, 10 kilometro pasa, goizeko 4 atera hemen, segitan plaza zabaldu eta plaza saltzen. De guardian, buelta berriz. Eta udara denporan, frutata zegoalez, hastian beste 2 egunez ere, ara joate zen. Eta laguntzarik da, izan zuen, norbait laguntzeko edo? Etxean gu, besterik ez, umeak, bakarrik. Ni bai bundakara bialtzen ninduen dan denpora ematen nuen. Maria Antonia, Beatriz eta Pedro Mari. Eta Maria Antonia honek zenbat urte dituen gaur egun? 104. Mundaketik, zorizora, Kepa, Agustin, da mozo asko danon partez. Lengu zorionak. Pedro Mari eta Marilo. Ara. Ze jator eta ze sasoian dauden, Bai. Eta pekatu handi bat daukat. Beti nahu joateko, eta enaz juten, eta kanpotek inor bat dator,
Bizkaia, Gipuzkoa irakusten, ni beti Muntekara eramaten ditut. Niretzako munduko herri politera darako. Ikusi da Mumaklarak bi errazko iman, dudabarik, baina bizimodu gogorra beukiban. Bera umi esalan ebabil jako zen, gero ama hilako bera oso gazte dauela, gero, eskondu zan, etorri izan gerriek, gizonak hartzelan, eta, bazkeren hau famili markeu izan da. Zuk ere, baduzu pixan marka horren seinale garbia, ez dakepa, zu bertsotan ez, baina ibili, aipatu diguzu, Arantzazura joan zinela behartuta, baina... Ez joateagatik, praile joan nintzen. Baina gero, handik ateratakoan, euskal kultura bultzatzen, ibili zara, euskarazko liburuak saltzen, sindikalgintzan sekulako lanak eginak dituzu, zerk eraman zaitu militantzia horretara, kepa? Aitaren geneak eta amarenak ez dira atzera gelditzen, Euskalgintzan buru belarri aritu zen kepa. Hori dela eta behin baino gehiagotan espetxeratu zuten. Lan sindikalera ordea bere anaia Belen lagun taldeak eraman zuen. Laguntza eskatu zioten nekazaritza proiektu bat martxan jartzeko. Lur merkeenak Araban topatu zituzten, Abornikanon. Ordutik bertan bizi dira kepa eta bere anaia Abel. Zu nola ikusi dituzu zure aurrekoak, honintza? Guk hori, gumi eginenetik guketzien hori bizi izan dugu, gure baloriek horrek izan dire. Ez da izen esateskuela etzien, zure aitike izen zan nau, beste izen zan nau, ez, baina hori da zuke ikusten dozunez. Niak horretan az, 7 urte eukin eusen aitike Valentin hil zanien, eta Bilboko jaio batzutan Bilbora joan beragaz, ez genkizen zetan guazen, eta bertso saio bat egon zan, Santiago plazan, eta amaitu zanien, bezan, oin etorri dizela eszenari zura Valentinen behitak, ez, eta niak horretan az, zenbat txalo jo bienez. Eta orduan, gumi eginen nien, guri ez oskuen esaten zuen atxitxe bertzuari handize da, edo gu ez ginen holan hasi. Baina jaso duzue. Hori da, baina ikusten gendun, ez dakit, inguruen edo, egoala zehozer, egoala aura bat, ez? Guzti hori batzen duena. Baina, gukumetan ez nuken, ni puta idea bez, zortzek izelan esan ez. Guretzako San Bakarrik atxitxe, eta San Bakarrik amuma. Eta urtiekin ulertzen dozu zer pasezan Bilboko plaza horretan edo zer paseudan beste batzutan. Eta konturatzen zara, zein gurutan hasi zaren. Maiatzak jantzile ban lorean, motzak jo daua zaroan, aberri honen malkoa ez da lehortuko luzaroan, iraupenaren txori kantari zigor garratzen aroan, izarrak ere negarrez ditu egun sentiko garoan. Baina gumi eginen niretzeko Valentin zan, tabernatik patatak ekartu nabe zan gizona ez. Ez daki guretzako zan, beste ume batentzako beren atxikedan moduen ez. Ez ginen oso konstiente. Valentin jagaz eukan harremana umetan hori zan. Zer pasetan da, umetan ez tozule ulertzen edo, ez totzezule moten dekon garrantzize, baina bai, bazara konstiente, badauela zehozarra hundiz daua, zure abizena, edo zure atxite, edo zure osabak, edo zure aike, inguratzen da bezen zehozer badauela, ez? Atxite, tabernazaria esalez, tabernara joaten nintzen, gabaz berandu egiten bazan, atxiten bila, beti. Bertzo taldizia egin, da gero bilok etzeratu zen ginen. Gogoratzen duzu, noiz eta non bota zenuen lehenengo bertzoa? Bai, gogoratzen az. Ikusi da benien, hainpozik lobie, barreka ipinjuat atxitxe gurie. Bertzo horiek 5 urtekin bota zenituen edo kantatu zenituen, Bizkarritik berantz satozela, ezta? Bai.
Eta amarekin eta aizpegin zer moduz moldatzen zara zu? Amagaz gerra eternoan bizinaz, baina normala da, esaten dabe normala dela amalaban artien. Eta aizekin oso normala da gu hirurok alkarregaz ikustia oso Gerniken edo oso normala da guk alkarregaz planak egie. Horregatik aipatzen duzu bertzotan ere ama inbeste bider. Bueno, nik ez hainbeste ez pentseu, batzutan bai, urtetan deu, baina ez. Zupakari, beste egin obestu mentatu. Horrelako alaba batekin, ama batek asko sofrituko zuen ba, ez da? Bai, egizi da hori. Bai, egia da, bai. Asko pasatakoa zara zu? Bai. Bi hauekin ere bai? Zaue lasaiagoak izan dira. Bai. Bai, honintza eperdi herrie. Guk honintzaren irudi badaukagu. Paret hauetatik kanpo, ez? Zabaldu duen irudi bat. Eta paret hauen barruan honintza berbera alda, edo nolakoa da. Honintzana hori zeda, etzin egoten gara askotan berari itxaroten, konbertsazio ukiteko, kaliendan besteko alegre ondo dauenien etzin beba da. Bai, eskerra berari askotan, familiko bezkarizetan eta zen da, eskerra bai, honitza. eta betideko berba poli badan ontzako, eta ikusten bagatugu bebai igual apurrete morala bajatute betideko esateko esan bitzune momentu horretan. Gauza on asko esan dituzue, honintzari buruz, guain egiozue herrita pixkat. Desastre bada, da desastre bat. Bueno, baina da... Bai, dana bideo satzetik esarreteko, edo bideo fotokopizek atate joan bizuzu berari, edo ez dakiz astu jatetzien dekarreztezu ez dakin ora, beti, oza... Bai, txikitetik, ikasten egon zarien, bai, harina... Desastre bada, dana, ez dakin hunde konzer. Ez daki eta ikesten egon zarien bai, harinoko gunean ez dezan apuntiek batzen edo ez daki zer estudan, Madrilera joan zan duen, ez daki noran maleti utxik, ez ere barik, eta beti bideu non horratzetik bai batzutan, hori begize da. Eta ala ere, maitagarria. Bai, elbuk asko maiteko, Zer esago du. Hombre, bai. Desastria. Nik aitutakoa. Desastre. Maleti utzik Londresera joan nintzen. Ez que, claro, ez da komprendidu zen, baina. No me da la vida, errotazen. Eltzen azlekuetan eltzen azen moden. Da fotokopizena eta hori, bale egize da. Baina, eurek falta da benien behoaten, gero. Ni eratzetik, ni beti esaten dut, ez? Inorrez da bakarrik aiegetan inora. Edo behintzet taldien urruna bai egetezara. Baina euren atzetik beurek biherri zena benien, ni pentsan dute egona zela eta ibili izena zela, bai hori maleti utzik eta hori egiz da. Londresera joan nintzen maleti utzik. Bala ere nabarituko zuten utxunea ba ez? Hemendik atera eta Madrilera joan zinenean. Ni pentsetan ondo bai, ez. Nik euren falti eukiten dut eta pentsetan dut eurek benirie eukiko da bela. Baina, bueno, hori, ez dakit, egize da, nik beti esaten dut, ez honek enbeitetarrak paralitiko, emozionalak direz, eta nien kontrakoa beti negar, barre, zarata, eta gero banoan eure bidien eta hor konpon. Baina, bueno, nik uste dut eurek bukitena bezala euren komertazioak eta gauzak. Entzun dezagun, konversazio hauetako bat. Esate baterako, Madrilerako jauzia eman zuenean, hori nola hartu zenuten edo, nola jakin zenuten? Berak ukiban bilurra esateko, Bai, bilurritzela oso txartu egon zan, Bai, eta ukiban bilurra handiz esateko, eta orduen amataike dauzela hemen aparitzen. Ja baten, bai, akordetan azbera hortxeta. Gauza bat esan mitzuet. Bueno, edo bi, bat ona eta abesti itxarra. Nerviosa, oso nerviosa. Bueno, bai, zaizu, zer esan bizun, da badino, umedu nau. Bai, zea? Bai, da niri, bueno, pentsetan, ama, norrete daite, edo zer, edo. Da ez, guzurre da, Madrilera noa. Bueno, ba. Hori esan zenuen? A ber, ezke, nik zelan esango zuten nire gurasoari Madrilera noala. Ez dakizen bat urtetan, kontra edo txarto ikusik eukibagu guketzien Madrilera joatie. Esaten hemen esanen bitziet. Esanen bidot, eta pasetan zan egun bet eta beste bat, eta ezin eban. Esan eban, bueno, bakiz esan goten, lehenengo botako dotolako freskura bat, eta horrek urtezten momentuen. Nik horien eban euki harinauti pentseute, baina esan eutzen umedun nau. Da orduen ama zizan, baina zelan da hori, da haitxek esazen, ondo hori guzea darra da. Eta ez da egize, Madrilera noa diputada da haitxek barriro, bueno, hori ondo.
Eta ama ez dut alarri. Eta handik ordu erdire edo amak esazten, orduen zer da egiz eta zer da guzurre. Eta, Madrilera noala eta holandetan agregazien egin ondo. Eta gero egize da hor filtrazio bat egon zan, zenik nahi neban egon, danakaz, ez? Beste gauza batzuk entzun zituzten filtraziorik gabe ere. Esaldi famaturen bat, esate baterako. Behin joan ezkero, klaro, ezke geuzie da, joan arte duden, baina behin joan ezkero, hori. Eta Madrilera joan, lan ibili izan, eta bat-batean sekulako esaldia bota zuen kongresuan. Egize da. Eta ganera gero esan laletza, amak telebiziotik ikusi. Gerniketik etxeran atorrela kotxin entzuna ben, zeiretako albiste egizen. Honintzan eta Madrilen, pues osite, nete honintzak. Y mi coño y mi moño mando yo esan dut. Señorías, en una frase. En mi coño y en mi moño mando yo, y solamente yo. Repentien hartu un telefono eta botan otzen da. Unitzaz izan zu, zer da bizu, komunikabide guzti da bizu, ez dakiz zer da badakin hor da, eta bueno, ama, egongo gara eguenien. Nik uste dut, oso ni izen nintzelan, edo bintzete saiatu nintzen izeten oso ni, egize da gu oso militantik izen gara beti, baina politiki maiuskuletan ez da guretzat, mundu zikine da, eta orduen esan eban ondo, etorri naz, ikusi dut hau, baina ni ondoen, nire inguruen mobitzen naz, eta nire esparruek aportazioarako beste batzuk dira. Por cierto, badakizu, kongresuaren historian koño hitza esan duen bigarren persona zarela? El Paiseko kazetari batek esazten, egun horretan esazten, berak esazten, ¿sabes que es la segunda persona que ha dicho coño en el congreso? Eta esan dutzen ahora que lo dices, no sé si me gusta o no, badakit deneguan horri zen zan. Baina gero beste batek esan eusten... Zein izan zan? Ez dakit kasetari batena... Zein izan zan, esan zuena. Tejero, se sienten, koño. Zuk nola ikusi zenuen honintza, Madrileko bolada horretan? Nik honintza ez dut segitu hurbil. Baina... Ez da tokia bada esateko ere, baina benetan, bere komportamentuekin arroz diturez. Eta ikusi duzu sagaren marka horregon dela ere? Bai. Lehen esaten zenuen izena eta izena? Lehen niretzako oso importantia da, lehen esan dut izena eta izana. Politikoen artien itxura asko dago. Nintzen ikusi dut oso osoa dela. Toritoko uste esan dute. Ara, galderatxoa dauka zuretzako nintzen zenik, han ikusi ditut hor bi gauzatxo nahiko bitxiak. Bata da emakumeen garai bateko kapel luze hori, eta aldamenean goia ikusten dut, eta ez dakit zer egiten duten bi gauza horiek hor. Hori goia da, hemen musiken nun eukibine ban atxitzen erentziz eta okurru diaten iribe antzerki beten migendule, herriko emakumiek. Eta sasoi baten atxite Valentinen helburu eixen bazan antzerki baten bidez euskeri bultzatez da zabaltzie, nire obsesioa zan, badauzela feminismoak aldarrikatzen dauzena hainbeste balore, empodeраmentue, emakumien bizibilidadie, eta hemengo herriko andrari, 70, urteko andrari espliketan joan da ez gendule zebe lortuko, eta egon lehikela modu bat, hori dana praktikan ipintzeko. Orden okurri diakun, antzeslan bat sortzi eta sortu gendun gure etxe bakarra. Eta estrenoko egunien geunden estu eta larri. Eta orduen ensaio bat egin gendun, eta ensaioa eta gero, ordu erdire estreno egin gendun. Eta argazkilari zer lantzurti, zibilizan niri esaten, atarako dugu antzerkizien aurretik, Andra Guztitzekin argazki bat, eta bai. Zen bat zarete? Oin ja 55, orduen ginen 59. Eta ze dadetako emakumea? 6 urtetik 84 urtera arte. Ederra. Feli agertu da bideo baten, Feli da gaur egun dauen sarrena, hasierako antzerkiaretan egon ziren Kontxa eta Rosario, Feli baino sarroak, oin ikusten etorten dire, baina parte hartzen ez.
Eta argazkilari bilenan, eta etorri jaten, eta esasten honintza, imposible da, ezin dut ez danak batu argazki bezatzen, eta zanuntzen neuk batuko zutez. Eta zabaldu neban, soziadeko atie, eta ikusi neba zen danak maizen goia edaten. Eta gero egin bien, antzerkize espektakular, sineste zine izen zan magia, eta arrezkero, hainbeste lekutera joan gara antzerkiz egiten, beste antzers lan bi estreno dugu ja, baina beti goia eroaten dugu, beti. Goia da gure posima magikoa. Ba ez dakit, esan dituztenak, goiak edan aurretik edo ondoren esan dituzten. Orain derrigorrez edan bidabe. Derrigorrez. Berotzeko. Etorri ingo gara! Hori ama! Bai, gure amak. Beda. Ezin jot! Bueno. Bera, esabiz, gure amak eta gure amak amape etorri ingen ziren. Badakit, esan biotena. Ni betireko etzena boteu igual. Ero beradekon garboaz. Turuta izan dute, altzeri gaitu. Besize motos nirea. Eta esaten deu, esatezko mundiala sari eta animeu. Eta nik esango neke bera dala mundiala. Bera dala mundiala eta eskerrik asko esango neskizo danon partez. Eta maite zaitugu honintza. Jastan, berba barik. Ez egiz da nik beti esatetziete mundialak sari. Eta pentsetan not badirela ez. Ni 99 jaio nintzen. Hor dauzun handar batzuk, ni jaio nintzen erakoia kilometro pilo eukidiezen ez, eta askok ezabein eukiko bizimodu. Erreza, zoritzarrez, Andri izeti ondino ez da erreza, ordu nahi dela 40 urte, ba, imagineu ez. Eta naiz eta bizimoduek rebesa hundizek emon beti eukidabe irribarre bat guretzat, eta beti, ez dakit, eukidabe gozotasune, ondo hartu gaitue, herriko jaizek izen direnien dantzan egin dabe, eta beste geuse baten birri zendanen antzerkiz, ba, egin dabe, ez? Euren penak eta euren geuse gogorrak astute, ez? Eta esaten duzu, jo, ba, zein justoa izen dan, ez? Adibidez, musikeri buruz liburu betatara zan, 5 pertsona elkarrizketatu ziren eta kasualidadez gizonak izen ziren. Esatezu, ba, zein justoa izen dan, ez? Honek andradanak ez dut ez tope unik arrizen azpizen. Honek hemen egon die, gugaz bizi izen die. Herri honen historiz eure peidatzi indabe. Ta dinot herri honena musikena eta Euskal Herrizena, ez orduen. Nik esan eutzienien, antzerki beten gogu, nire pena bakarra da, han ez eukitie kamera bat, euren arteiz grabetako. Zezan, antzerki bet guk, bazuz esatezu, ez? Baietz esatiarren bakarrik iruditzeiat mundialak direla. Eta, bueno, nik uste dut ikesi dugule gure burue baloretan, eta ikesi dugule gure leku hartzen, eta batzuri txarto irudituko jaki andrak bakarrik izeti, beste batzuk esango da beste gauza bat, baina ez oztar dure, ni horretan Valentinen moduen nik arrekin euken nire helburu ezin zen, eta lortu dugu. Valentinen bizitzan bere biziko garrantzia izan zuen euskarak eta beraren aldeko borrokak. Alegin horretan antzerkia ere erabili zuen. Antzerki baimendu bakarra ordea, Elizari lotutakoa zen. Ke pasa, zuek ere ibili zinaten, txikitan, antzerkian, ez? Ez nintzen txikia orduen, handian nintzen, eta enengoen hemen. Nik neuk sekula ez dut ikusi teatro hori, kanpoan nengoalako. Baina berak nire kontatzen zizkidanak, holako guztiak kontatzen bizitan etortu zen, da konversazio kitxe egin duen egun guztian. Esan zidan, euskera zabaltzeko hemen persegitu gabea Eliza zela, eta Eliza bakarrik hartu behar zela. Kepa, begira nola kontatzen duten bizi izandakoan zure nebarrebek. Zuen aitak antzerkiaren
Eiban, bai, bertzotan dana. Bai, Jesusen bizitza, Jesusen bizitza. Eta zertzen duten, anai arreba guztiak hor? Danok, tama, eta ike... Lopategin ape, bai. Kepa ez, frailer. Beraz, tropa moduran ibiltzen zinete, enbeita lopategi trup, ez? Gero bertzo desberdinek ikesi gendu zen, eta kanto sama barginek handeteman, gero ez da gehi esan eta zea beste bat. Abel, kurutze di, koloia arantzazkoa benetako arantzak, Da sartu... Broma gutxi. Bere zedia hori zen. Euskara egintea eta jentea euskeraz egiten entzuten joatea. Eta gero zuek lehen guzuen artean eta jarraitu duzue biltzen eta sagak jarraitzen du aurrena. Denbeitarrak eukita pinarako joera, eta guk mantentzen dugu. Eta gainera horrekin jolastu zarete, noiz edo noiz. Zen, jakin dudanez, pasapalabra moduko batein omen zen duten. Bai. Eta nolatan egin zen duten pasapalabra eta ez miluze bat, esate baterako. Miluzek eskatze balako kriston lana, bizilako gauza asko, eta pasapalabra bakarrik zan galdera. Orduen zan, ni Madrilenengoen, eta nik esan utzin, familitze buruzu dakizu gehizen, galdera egiten gotez. Entzun arretaz. Egia zuen belarrizek. Prakasar txikitsua, zulos betekoa... Zue segidu. Arkondaria beren antzekoa, mendian izan arren edurra nahikoa, hauxe da Imanoltxuk daukan soinekua, tonua galdu eken dut. Eta berso hori? Manuel Enbeitarena, bere semebitzi, aitaren nahi Imanolari egindakoa. Bai, eta, nik niretzako dire oso bertzo kutunek, ze hori da bertzo bat umetan, Aitzitia Valentinak erakutsi zizten lehenengoa edo. Gaztetxoa izan arren, ikastolara be, ondotik entzearen bi alduten dabe, laizter egindan be, liburu idaztien jabe, naizta ez jakin oindik igartzen atabe. Txotxo Geuri, Balendin, Jon, Onintza, enbeitatarren bertsolari zahak izango aldu? Segidarik. Ni pentsetan dut, baietz, bertsolari espadirebe, bertsosaliek urtengo dabe, eta ni pentsetan dut, guk jaso dugunetik, disfruteu dugun horregaz segidu dugu, eta bestie, itxi dugu eskine baten, eta ni pentsetan dut urrengoa hori ingo dabela, ez? Esan bien, baten batek esan manez, jaioko dira berriak, eta nik hori txaropen hori beti dekot. Eguzkizek beti urtetan dugu, eta bizitzi beti da hor, Ruben. Enborra ez da aldatu, zak enbor beretik jaioko dira berriak. Eta enbor horretako espaltxo batzuk, nik usteet, badatozkigulo hauna. Ai, ama. Ea, hauek ezagutzen dituzuen. Ai, nortzu datozen men! Ea. Baina, bueno. Jarri, etorri guztiak, hementxe jarri. Hauxe da tropa etorri zaretena. Jarri guztiak, etorri, hementxe jarri, gure atxekaldian, etorri. Sekretua oso ondo gorde duzue, bai ez? Perutxu, berdu honantza hau. Eta niri esan diate oso ondo abesten duzuela. Egia alda hori? Bai. Abestuko duzue? Bai. Ea ba. Valentinen beitatzen gure birraitona, izarretatik guri begirada ona. Abertzalea eta bertsolari ona, berari esker gatoz gaur kantari ona. Hauze da bera beti esaten zuena, euskara maitatzea dugula lehena. Hizkuntza guztietan dugu politena, euskaldun danok jakin behar gendukena. Ederra, txalo bero bat. Gazteak hemen ditugu eta hemen gazteak datoz. Ekere, ja, aurrera, torritok, bueno. Eskerrik asko, Kepa, Onintza, zuen bihotzen ateak guretzat irekitzegatik. Eskerrik asko, Txotxo Geuriri eta ondoren etorri diren enbeitatar guztiei.
Urretxindorraren bertso bat moldatuz agurtuko zaituzte. Agurra izkide bihotzekuak, euskel bertsolari ospatsu, zorun guztizak, opada utxuedaz, pozkiro eta maitetxu. Ez adiori.